Zeharreko 23. domekia ospatzen dugu. Kurtsoia aurrera doa, eta geuri tokaten jako hau bizitzea. Gure kristautasuna bizitzea, dagokigun moduan. Horrezagatik, ikusi behar dugu gaurko irakurgaiak. Ezekiel profeziaren liburutik, Ezekieleri dagokiona edo egokiona izan zen, barriona zabaltzea. Baina barriona zabaltzeko beste ikuspuntu bat ikus dezakegu. Baita beberari tokatzuiako zuzentzea. Etxarto dauzan gauza guztiak zuzendu. Eta bere responsabilidade izan zen, zuzenketak egiten ez basan. Zegatik, besteen perdizinua, besteen galtzakeria dana data, hauz izan zalako. Zue itokaten jaku zuzentzea. Zu nire jarraitzea sarielako, zuri dagokizu hau zuzentzea. Eta ez bestin hori, zeuri, zuk zuzendu behar dugu jenteari, eta zeuri dagokizu hau egitea. Ezekieleri eta neuri. Ezekieleri zer gertau jakon, Israel gorriari gustaten jakona zan, jangoikoaren irudia, gero eta munduaren antza euki. Zetarako? Eroso bizitzeko. Erosotasunean egoteko. Eta horrezagatik Ezekieleri tokauguiako esatea, ez gogortu zuen bihotza. Entzun jaunaren berbia. Eta jaunaren berbia entzuterakoan, kontutan hartu behar dozue, munduarena eta jangoikoaren puntuak ez direla berdinekoak. Baloreak ez direla berdinekoak. Jangoikoaren punturik nagusienetariko batzan, maitatu egizu lagun urkoa zeure burualez. Ikusten badozue, eta ikusten badogu, kontutan hartu behar dugu, Antzineko testamentuan ezetxakaz egin nebala dana. Eta horrez, jangoikoak esaten zu, baietzagaz egin behar dozule. Eta baietzak maitatu lagun urkoa zeure burualez. Eta listo. Ez dago besterik. Eta evangelioan bestera baten esatezku. Zuzenketak egiterakoan, kontutan hartu behar dugu, gure aurrean dagoana, jangoikoaren seme alaba dela, nire zenidea, eta askotan, geureitzat gustaten jakuzan moduan, imaginazazu, niri zuzenketak egiterakoan, erabatera egiten ez. Baina zuzenketak jasotzerakoan, bestera batean gurako neukiuki, ez, zuzendu nahi dozunean, edo ahal dozunean, edo beharrezkoa danien, egin behar dozu zuri zuzenketak hartzerakoan gustautuko jaituzan lez. Ez beste era moduan. Zetako, jakiteko, jangoikoari beti ondoan egon behar da. Odo jangoikoaren ondoan egon behar garela, adierazteko jangoikoa beti gugaz dagoala. Zeu salbatu gaituzu. Eta zure seme-alaba txaton hartu. Behituen bera seme-alaba ordeko egin gaituzun hori, Kristogan sinisten dugunok gehiasko askatasuna eta betiko bizia izan daiguzan. Kristoren aragitzeak erredentzioaren bidea erakusten deuzko. Horrezagatik egin gaitu Kristok seme, hau da jangoikoaren seme. Beraz, jangoikoaren begirada bere seme-alaba guztian maite dituena da, baina aldi berean, emoten duzten askatasuna, aitena da. Hori dela eta, geure eguneroko bizitza zein eta nolakoa dan baloratu behar dugu. Kristoren gandogun fedea oinarri hartuta, jangoikoaren seme-alaban askatasunean bizitzen saiatu behar dugu. Deitua gagozen erreinua hori eregi ahal izateko. Egiazko askatasuna lortzea gure kristino bizitza bizitzeko munduko baloreak ez erabiltzeko gai izatea da. Kristoren erizpideak, baloreak bizitzea, honek askatasunaren eta betierako oinordetzaren bidea erakusten deuzku. Zeu zaitu egiazko jainko
nortasunaren eta bakearen iturria. Izu doai honen bidez autortu daigula eta goratu zure hunditasuna. Eta sakramentua hartzeak sendutu dagiala gure arteko alkartasuna. Ogia tardagoa eskaintzean otoitzak zerbait ekarten deusku. Batzuetan kristino batek eten bako edan behar dagoan iturria hasten jakuna, gure jainko. Bakearen eta maitasun zintzoaren sorburua dara. Guk bakean eta jangoikoaren maitasunean eten bako bizi behar dugun zerbait maitasunetik zintzoena dana. Horretarako, jangoiko haintza gura dagu. Eukaristian leialtasunez parte hartuz. Gure bizitzeta eukaristia eskaintze egin guran behaginduako leialtasunean. Egizue hau neure oroigarri. Munduan diran guztiak zeuk egin dituzu. Denporaldiak zeuk ezarri. Gizakia barriz zuri irudiko egin dozu. Eta gauza guztiak beraren esku itxi dituzu. Zeuk egindako guztien nagusi izan dadin, zure izenean eta zure egintzan miragarrietan beti zeu goratu izan. Urtean zerreko domekako 5. prefazioa da. Prefazio honek kreazioaz berba egiten duzko da. Sortzaile berba egiten duzko jainko aita. Ondoren Kristoren berrerospen aitatuko dugu. Jangoikoaren aragitzea dana. Eta beraz, gu haren irudia eta antzera egina gara. Munduko mirariak menderatzeaz berba egiten dagoenean, beti erori gaitekez hauek usitatzea da dela pentsateko tentazioan. Baina ez da, horrela horiek zaintzea, mantentzea, kreazioaren jainko garalako, kreazioaren jainkoa garalako honetan be. Jangoikoaren presentzaz egiten dugu topez bere irudia eta antzekotasunez. Sortuak izateko dugun erantzunkizuna gogoratzen duzku, lehen otoitzean aitatu eskun moduan, askatasunean bizitzea, egun baterako zeruan, betierako erentzia horretaz kozetera iritzi ahal izatea. Eta sakramentoaren mailan janaritzen eta bizibarritzen dozuz jauna. Zure fudenak zure semearen doai handiak balia dakiguzala, haren bizian beti partizatean merezidu daigun. Eukaristia maitzeko, jangoikoen eta zeruko ogiaren berbia zer dan gogoratzen dugu. Elikatzen gaituena eta bizia moten deuskuna. Gure egunerokoan Kristoen antza izan edo beto izan daigun. Leialtasunean bizi gara behintzat, leial bizitzen saiatzen gara. Guztiok deituri dauzan bizitza jangoikotiar horretan parte hartzeko. Aste hon izan eta ikusiko gara.